Kaixo Pedro. Bai, arratsaldeon. Zer moduz? Eguraldi ederra zaigu. Bai. Egoize bikaina. Euri txarra, euria egin, euri txarra, euria behar dugu. Eguraldia, bustila egin ondorenean, egoize bikainarekin. Mariko nibeuko, udakan gaude. Bai. Bueno, pero, etorrizinen, teknologia gazoa edukitzen dituen, eta gero hemen zaitugu komentatu genuen irakaslea izan zehara, edo zehara, idazlea ere bai, baina batez ere ipuin kontalaria. Zergatik ipuin kontalaria? Ipuin kontalaria ez nuen egia esan txikitan aukeratu edo poliki etorri den gauza izan da. Bizitzaren sorpresa bezala. Ni hor ondo esan duzun bezala irakasle izan nintzen. Bota naiz, egin handi batean, Bilarzungo ikastolan egon nintzen irakasle. Eta hor hasi nintzen poliki ipuiak kontatzen. Ipuiak kontazia irakaskuntzan, eta batez ere haur txikiekin zauden nien da egunerokoa. Eta hasi nintzen kontatzen, eta kontatu nintzen, ipuien bitartez zuzen iristen nintzen aurranen gana. Eta iristerakoan aurrak aho zabalik edatzen ziren, ere bat harrituta. Eta nik esan, zer dute ipuiek aurrakola liluratuta usteko, txundituta, ere bat harrituta. Beste leku batera eramango balnitu bezala. Eta esperientzia horrek markatuta hasi nintzen kontatzen, eta jarraitu nuen, eta oso gustora sentitzen nintzen. Ni gustora, aurrak ere gustora, eta egun batean erabaki nuen, erabat zentratuko nintzenak ipui kontagintzan hortan. Eta utzi nuen ikastola, eta geroztik, ala eta ona, hor nabil, ipuiak kontatzen, idazten, eta irakasle lanetan ere bai. Unibertsitatean, Besteak beste, unibertsitatean baiko agoratzen bai. zer ematen duzu unibertsitatean, edo zen da zure jardueran? Ja uzten ari naiz, ze nik ere ja 60 urte pasiak ditut, eta nire lagunik handinak bertakoak ere ja jubilatu dira eta uzten. Eta hor izan da ipui tailerrak sortzea. Ipui tailerrak, ze etorkizunean ikasleak izango dira irakasle eta ipuiak kontatuko dituzte, derrigor. Eta hor erakusten diet nola sortu espazioa elkarri entzuteko, ahalegin du behintzat, ahalegin du. Eta kontatzeko oinarrizko irizpide batzuk. Agertu, eta landu. Grabatu dezatela, entzun, nola hobetu dezaketen, eta gero, esan duten bezala, nola sortu espazioa hobeto elkarri entzuteko. Nahi baldin badugu sortu espazioa elkarri entzuteko, jakin behar dugu entzuten bestia eta norberare bai. Eta gehiago entzun, hobeto erantzungo baitugu. Eta hitzak, erabiltzen dugun hitzak, indar gehiago izango dugu. Ipuietan komunikazioa lanura liteke. Komunikazioa, ipuieren bitartez? Nik uste dut azkenean, hau ez diot nik bakarrik, zer da kontatzea azkenean. Ondo kontatu nahi bali mauzu, zer egin behar duzu. Finean da, bestearen gana iristea. Nahi bali mauzu bestearen gana iritsi, bestea limurtu, bestea nolapait hor esan duten bezala hau zabalik, batez ere komunikatu egin behar duzu. Eta zer da komunikatzea? Iristeko ze hortara. Nik uste dut, jakin behar duzula egiatik hitz egiten. Egietzen. Zintzo izate, hitz hauek galdu dute indarra, baina bai.
Zuk kontatu behar duzu, benetan, sinisten duzu horretan. Oso simplea da. Zuk euki behar zu historio bat, edo pasaidizun bat, edo kontakizun bat, eta hori sinisten duzun hortan, zuri bizia ematen dizun hortan, hori kontatu. Ta, hori da, nik uste dut komunikatzeko oinarrizko zea, sinisgarria izatea. Umeek hauek nola agertu beharko lukete ipuingintza? Aurrek nola, Nola agertu beharko lukete, nola jaso beharko lukete ipuingintza? nola jaso, nola esaten duzu, jaso zentzutan esaten duzu. Ba, zu kontatzen duzunean, beraiek beste behar dute kontatzen nahi zeana. Bai, lehen esan dute bezala, komunikatzen bali mazea, komunikatzen, iristen bali mazea, aurrak, jasoko dute, baina hortarako oinarrizkoa da, eta gaur egunean gero eta zailtasun gehiago ikusten dugu, zer da? Dispersio handiago dugula. Aurrai kostatzen zaie bertan egotea, eta zaharrek egiten zutena, eta esaten zuten, egoten jakitea. Eta hori bai, gero eta gehiago kostatzen zaie batzuei behintzat egotea, egon da, entzun, partekatu hitza, kontatu, egon, lasai, besterik gabe, bitartekaririk gabe, baina badirudi gaur egunean hori gehiago kostatzen zaigula. Hori bai, aurra lasai bali badago, eta entzuten bali badago, eta ipuinerekin bat egiten, ikusiko duzu, geratzen dela, itxura aldatu. Emozioaren bitartez, eta ipuiekoi dute, emozio dute, besteak beste, emozioaren bitartez iristen bali mazea, ikusiko duzu, ipuiaren bukaeran, ipuia kontatu eta entzun ondorenean, hori aldatu dela. Askotan, ipuia bukatzen duzu eta hortxin da begetik. Egiten zu, venga, badirudi, kontatzerakoan eta jasotzerakoan, ipurdietatik azitzen zaizkiela sustraiak, zugaitzaren sustraiak bezala. Eta hor daudela. Borrak zutik hola. Eta egin behar duzu. Jamelingo xirulariak non eramaten zituen aurrak. Edo arratoiak nora. Zein da lurralde hori? Lurralde hori oso urruti dago, baina alde horien oso bertan. Eta esaten dute, eta esaten dut, sinisten dut, lurralde horrea iristerakoan, bihotza zabaldu egiten dela. Eta hor sumatzen duzu, besterik ez da zera, maitasuna. Eta hitza partekatzearen ditxa, eta zoria, eta sentitzera, betea. Hutsa, talde horien, betea. Bat egina, badasunean, elkartuta. Ipuin kontalari bezala daramazun ibilbidean, izan duzu zerbait zuetalo utzi zaituena. Pasadizoren bat? Bai. Pasadizuak, ze pasadizo kontatu dezaket nik. Bat, aipatzeko, behin gogoratzen naiz, ni orduan joaten nintzen onkologikora. Donostiko onkologikora. Eta sartzen nintzen isolatua bat, han isolatzen dizkizute eskuak eta oinak eta sartzen zera, kamene maskaria jartzen dizute. Sartzen nintzen leku hartara, gela desberdinetara joaten nintzen, aurrak isolatok egoten ziren, eta nik kontatzen. Nintzkien, puiak eta bat. Esaten nien, nahi zuen puia entzun da? Batzutan bai, beste batzutan ez, beste batzutan ukitu besterik ez zenuen egin behar, eta ukitu. Eta bat zegoen neska bat. Beti zai egoten zena. Ni noiz.
noiz entzuntzeko prestu beti. Neska hau ez zen mugitzen. Beti utzen geldirik. Egun hartan, hasi nintzenean ipuiak kontatzen, neska hau, mugitzen ez zena, geldirik zegoena. Ipuien bitartez, ipuien bukaera, hasi zen mugitzen. Ben buruak eta hankak eta mugitzen. Tan zegoen erizaina eta zerbait egin duzu edo zezen nik ipuiak kontatu. Eta neska hura konektatua zegoen adaan munduarekin, edo mundu harrigarriarekin, eta asko bizitzen zituen ipuiak. Eta ez dakit ipuiek badute eraldatzeko indarra. Badute hori. Eta uste dut neska ark ipuia entzuterakoan, sentitu zela, hain askeze, mugitu egin zela. Mugitu, nien buruak. Eta gero geldirik edatu zen berriro. Momentu horretan, mugitu egin zen. Osa, harrigarria izan zen. Eta izainak harrituta. Edo, beste anedota bat. Ipuia baina gehiago da hitzak eta zer den hitzak partekatzea. Nire emaztearen atia hil zorian zegoen. Jendia joten zen bisitan, nire bai, tarteka joten zen, eta joten ginen, eta koman zegoen, ez zen mugitzen, ez zuen ezer esaten. Dugun hartan joan nintzen, hain zegoen, ez alda, eta hasi nintzen kantatzen. Hanka muturrak ukitu, oinak ukitu, eta kantatzen, bera maite zuen abesti bat, euskal abesti bat, korrekaietan, eta egiten zen, eta totekriek egiten hasi nintzen, ukitu, eta hankare hasi zen mugitzen. Eta baziudien, bizi egiten zuela. Eta persona hura era vegetatiboan zegoena, baziudien ez zuela entzuten, ez zuen ikusten, ez zuela entzuten eta ez zegoela han, ukituz eta kontatuz eta hitza erabiliz, baitere, hasi zen mugitzen. Komunikatu nintzen eskuaren bitartez. Garbi dago, hitzak eta ze honek hauek indar handia dute. Indar magikoa, magikoa zentzu hortan. Aldatzeko balio dutelako. Ez fisikoa eragia. Bai, baina baita ere barruko indarrak askatu daitezke. Eta espiritualak. Noski, ze barruraino iristen zera, iritsi zinezke hitzaren bitartez. Isiltasunaren bitartez, baina hortako jagin behar da ondo entzuten baduzu, iritsi zinezke personaren ondoraino atxetik. Ondoraino, sakontasunaren. Eta hor zer dago, deitu bihotza, lehen esan dugu maitasuna, deitu arima, deitu gure izate guztia, ni sakon hori ekartzen gaituena izadiarekin, munduarekin, eta horrea hori partekatzeko ditxabaldin baduzu, esango diazu. Lehenengo batzuk idazten dituzu, Bai, idazten ditut, bai. Orain sarte baterako idatzi berriak ditut bi ipui, oin aterako dira, azaroan aterako dira, eta gero Durangoko azokan egongo naiz, sinatzen eta esagun ganbaran badago leku bat aurrentzako. Ni normalian asko daukate idatzia aurrentzat eta bi hauek erala dira. Bada hasi txiki, hasi belar baten haziaren historio kontatzen dut. Hazia da, ditut, hazi txikia delako. Eta justu belar batena, kardabera belarra. Izen desberdina ditu belarra honek, eta haizea putz eta haizea joaten da, haizea gure hazi txiki joaten da egan paraxuta. Justu belar hazi honek, hazia dituela, paraxuta, paraxuta dutela, parakaida, paraxuta. Eta egan joan zer, eta ikustituena mendia hundiak, eta esan zen mendia hundiak, ze mendia ederrak.
Eta berartean pentsatu zuen, bueno, hemen geratuko naiz. Eta hasi zen, beraka, behan begiak zeuden. Eta batean hasi txiki, irentxi egin zuen euri baten modura. Eta hasi txiki desagertu, barruan. Bueno, behiak kaka egingo du, aterako da, baina hasi txiki galtu, eta ez du zer ikusten iluntasunean, eta nun nago. Luzatuko du hanka txikia, eta hasiko da luzatzen, kakaren aietik atera eta ikusiko du eguzkia, argitasuna, eta haizearen fereka, eta klimak, eta hasiko da antza egiten, eta inoiz baino askeago sentituko da, ze ongi. Eta joango da azitzen, eta ateko zaio ile horikia, urrezko ilea dena. Eta eguzkiaren printza bezalakoa. Eta hain ederra nola den, etorko zaizkie erleak, xuxurratzea eta kantatzea. Baina joango da haundiltzen, joango da zahartzen, ilea urdindu egingo zaio. Ateko zaio bola hundi bat, eta oie, ze gertatzen zain niri? Eta behiratuko du, eta bere buruaren gainean paraxutista izugarri pila ikusiko ditu. Baina maitxo gomera, zuen, doroztu zaten, zuen, umeak, ara. Eta hiek ere egan joango dira. Eta han leku hartan sortuko da izugarrizko belardia. Urrezko printzez beteta, kardaki belarrak. Eta dena beteko dute. Lehen da bizi berdetasuna, eta geho horitasuna. Eta han biziko die komunitatea, elkartean, elkarrekin. Bueno, hori da bat, eta geho bestea da, urrenko beste ipuia da, lagurtuz, kontatu dut, eta bestea da ametxen basoa. Eta ametxen basoa hori, baso hartara joaten ziren, seme alabaku, umeak joaten ziren, munduko umeak joaten ziren leku hortara, baso hortara, zertara, ametxe egitera. Zean, zugaitz hartan, horri pila zegoen. Eta aurra joaterakoan ikusi zituzen horriak. Eta batzu ziren horriak, eta urdinak, eta txuri gordiskak, eta era guztietako koloretakoak, eta ukitu da hasten ziren ametxe egiten. Horriarekin. Egun batean gauza bat gertatuko da. Norbaitek erre egingo du basoa. Heldu bat izan zela, baina hola utziko du. Erre egin zen. Eta umeak geratu ziren ametxik gabe. Baina joango da andereño. Eta esango da andereño, umeak ez ditut utziko ametxik gabe. Eta joango da, hasiko da begiratzen, eta han ikatza besterik ez dago, dena beltza, dena iluna, ez dago ezer, ez dago horrerik, ez dago. Hasiko da begiratzen, eta aurkituko du han. Basa mortu hartan, dena mortu delako, luma bat. Eta luma hartan esango du. Luma magikoa, bada izan egin. Andereño joango da umen eskoletara, eta proposatuko die gauza bat. Beraiek, ametxak idaztea, ametxak margotzea. Eta nola margotko jo? Hartu zuen horriak, geretako horri zuriak, hartuko dituzte horri zuriak, eta luma magikoa lagun, hasiko dira idazten eta margotzen. Eta gero horri horiek ez egiko dute. Baso mortu hortan zintzilikatuko dituzte. Eta baso mortura izango da berriro ere ametxen baso. Nola okurritzen zaizkizu
ideia hauek edo kontzeptu hauek lantzea. Bueno, landuz, Bai. hor egon, entzun, pasiatu, entzun, jasotzen dituzu, askotan ipuiak etortzen dira aiziaren sekretu, xuxurla bezala etortzen dira, tak. Irudi baten bitartez, tak, gero landu egin behar duzu. Beste ez da igual korrika ibiltzea, usten zaitu mendia, korrika eta ideia bat etortzen zu. Orduan, zure irudimenaren sarea zabaldutak harrapatu egiten duzu. Etxe eraman, betikoa da, landu egin behar duzu. Bezaztuan lanean hasten zera, lehenko egunean bezala nintzen ipui batekin, eta tortzen da beste idei bat eta beste ipui bat entzat baduzu beste harila. Importantia bat, hau aspaldian esandakoa da, inspirazioa batzutan etortzen da, baina hobeto da inspirazioak harrapatzen baldin bazaitu lanean. Landu egin behar da, beste. Egia da batzutan, etortzen zaizula, zuztea lehen da harritutan zaudena. Zegoela, ametxetan zaude, egun batean hogeian eta batera amets bat izan dut, zer da egia, zer derra, eta ez idazte. Edo, torre itezken modu askotara. Baina, landu beharra dago hori, geho. Okerez baina unibertsitateko lanera utzi dezu jubilatuzea eta zentzak zure beharra irakasle bisa. Bai, ni jubilatu, pasa batzuk guzten hasi naiz, gertatzen ni autonomoa naiz eta, jarraitzen dut gauzak egiten. Unibertsitatean gauza batzuk utzi ditut, momentu honetan, baina idazten eta itzaldiak momentu honetan Galtzagorriren bitartez ari naiz beste batzukin, Jolanda Arrieta, Juan Carlos Alonso, beste psikologoa, eta ezenkin ari itzaldi batzuk ematen lantegiak eskaintzen, hainbat ikastetxeetan, aurten desente ditugu, irakurtzaletasunaren inguruan, eta nik beste erakusten dizkiet liburuak, eta nola kontatu, eta hor haitzen gara. Finean, liburuekiko grina erakusten, eta hor nik jarraitzen dut. Eta, lan batzuk joango zera usten, baina idaztea edo kontatzea, rimuak garbi dago, jaisten joango gehala, baina hori ere nola bizia den eta bizi ematen digu, osasunak laguntzen baldin badegu, jarraituko dugu. Mila esker etortzea batzeko benetan. Bai, zuri. Bilaneko diago agugu bai gure ikusleen. Agur!